2-0 erabaziko guen. Ez dakit bat, Aduriz eta Muniain. Lau bat. Bi Muniain, bat Aduriz, eta bestea Iraola. Bi bat irabazi, bai. Adurizenak, biak, bizak. Ni nahi dut Atleti pasatzea. Eta, bueno, uste dut ere pasako dela, baina, bueno, usteak erdi ustel eta partida gokatu bat dire. Ega, ez dakit, emaitza igual bita bat. Ez dakit, Aduriz eta Muniain adibidez. 3-0, Muniain. 3 eta huts. Eta golak? Golak, 2 Aduriz eta bat Ibai. 3 eta bat, Aduriz eta Laport, 2 Aduriz. 1-0 Athletin alde. Muñainek.